aldatzeko zederra izango den itzulera. ¡Sobran ladrones! ¡No falta dinero! ¡Sobran ladrones! ¡No falta dinero! Gaur, egun historikoa dugu. Mobilizazio erraldoia egiteaz gain, instituzioei erabaki konkretuak hartzeko eskatu diegu, jendearen bizitza hobetze aldera. Neurri horiek bihar bertan har daitezke borondatea edukiez gero. Horretarako, mugimendu soziala eta sindikala batu ditugu. Mugimendu feminista, ekologista, gazte mugimendua, euskal langileria eta 2 urte luzez kale hartu duten pentsionista borrokalariena. Zumarragako udaletxeko gure ordezkari politiko batzuk gure eskaerak kontutan hartzen ez dituen aurrekontu batzuk onartzen saiatzen ari direla. Lotsa gutxi behar da horretarako. Gaur bezala, bihartik aurrera ere, eutsiko diogu gure eskubideen aldeko borrokari, elkartasunaren borrokari, lan, bizi eta pentsio duinen aldeko borrokari. Hemos llevado a cabo una enorme movilización exigiendo a las instituciones medidas concretas para mejorar la vida de todos y de todas. Medidas que se pueden adoptar mañana mismo habiendo voluntad política. Horregatik, gora greba orokorra eta gora zuek.